Fruta denda bat daukagu eta bertako sarreran marrubi bat marraztu nahi dugu. Baina marrubi hori hobeto ikusteko, diodo jarri nahi dizkigu argia egiteko. Argiak bi koloretakoak jarri nahi ditugu, gorriak eta berdeak. Eta programadore zikliko batengatik txandaka piztea nahi dugu. Hortako motore baten laguntza zilindro bat bueltaka hasten da. Eta zilindro honek jo etengailu batzuk eta etengailu egitatik diodo batzuk pizten dira eta argia egitatik. Vale, beraz, gutxi gora bera, helburu ez da, batzuan kontaktuak egin ez du ondo egiten, baina bai, ondo, oso ondo, vale? Vale, beste.